Primeran B2, 105, ostirala. Gaurko iritzia. Andoni Egainak Berria egunkarian idatzia. Memoria ez da oso ongi ikusia izan urte mordoska batean. Penduloaren egindu hezkuntzari dagokionez. Buruz ikastentzen dena garai batean. Eta gurea izan zen segurra aski, eskolan ez buruz ikasi saiatu gauzak ulertzen aholkua entzuntzuen estreinako belaunaldia. Ezagutu genuen beraz, memoria ahalmenen gainbera garaia. Memoria ez da ordea, buruz ikasi eta zerrendak egiteko gaitasuna soilik. Memoria da besteak beste, sormenaren iturri nagusi. Memoria nahi eran kudeaturik lortzen dugu zer eta nola kontatua. Datak, tokiak, usainak, harremanean jartzeko memoriak duen indarrari esker dut gogoan, zein egunetan aitortu nintzen azkenengoz. 1973ko abenduaren 20an, Carrero Blanco hil zuten goiz berean. Ikastolatik joan ginen aitortzera. Eta egun hartan apezak galdetu zigun, kanpaia jotzen genuen. Minduta irten ginen aitortzalekutik. Eta ikastolara bueltan, erabaki genuen ezkinela gehiago aitortzera joango. Horretan ari ginela heldu zen norbait berriarekin. Gizon bat hil zutela Madrilen, jefe bat, gaiztoa oso. Ostirala ote zen. Elizgizonen sexu abusuak azaleratu diren honetan, abusutzat jotzen etzen zenbat errutina maltzur jasan izan zen datorkit burura. Baina ziurrenera memoriak huts egiten dit, eta etzen ostirala. Osteguna akaso.